Goizean, ja behatzik laurden gutxitan lehenengo umeak hilotzen dira autobusen datoztenak eta pixkanaka horiek hartzen juten geha, goxo-goxo hartu eta hortik aurrea ja pixkanaka gurasokin datozten umeak. Banan-banan, kaso egin, zemuz datozten begiratu, goxo-goxo hartu, konfiantza izan dezaten guregan. Beti ere konstiente izan behar dugu, ume guzti horiei kaso egin behar zaiela, orduan banan-banan kaso egitearen arrazoia hori da pixkan bat, ez? Ume guztiak kontutan izatea. Artean, lantzen, laugarren unitate honek. Izateko? Egitearen plazerretik